Brigitte Macron Frantziako Ospitaleetako Federazioko presidente gisa izan da Baionan, eta parean izan ditu protestan mugimendu feministako kideak berrik izandako polemikaren ostean, zozo zikin deitu baitzien Frantziako presidentearen emazteak. Arratsalde on ikusentzuleok eta protesta gehiago gaurko saioan, kaso hontan laborarien partetik, mugerren izan baitira, merkantzien logistika gunea blokeatu zuten atzo, gaur dute bilkura lehen ministroarekin, eta gure xokoak xurituta Urepelera joanen gara gaurkoan. Asteragoaz. Egoera hobetu da urtzegun untan, baina begira erregeak elurra ekarri dute aurten, errigorenetan hasteko. Hotz egiten duela, baina zen nahi duzue negua da, hemen bazterrak xuri-xuriak, barnealdean, Baxe Nafarroako kasko gorenetan, hemen bezala Urepelen eman dezagun, egun eta gau guziz hotz haundia, batzutan 8 gradu 0,7 eta hemen agintariek, Frantziako gobernuak Euskal Herrian duen ordezkaritzak zera galdetzen du, zuhurtziarekin jokatzea, bideetan egokitzea eta mugimenduak mugatzea alba da. Urepelen bazterrak xuriak, baina bideak bederen maiz garbitzen dituzte olakoetan. Hola, depenitzen du, egunaz berotzen du pixkat, baina guti, atzo bate, atzo beti hotzin doa iziare bazen, atzo zarratzen gentzeko elugare. Elugak gentzen du, eta gaza baiten du, hormatzen diele, gatzen baiten du segida, eta bestelan elugak gendu bakarrik. Zuzeia badu, bai, zenbait urte honetan etzen elurrik, baina, kusi du gihaure, etzen biziki horma du da gestuena. Ta ala da, 63 autobidean, 3 lagun hilbai ziren asteartean Landesetan. Bihar nuan ere istripuak nun nahi, 30 behar pasa Pirineo Atlantikoetako departamenduan. Donc ça roule pas du tout. Et puis arrivé dans la côte, quand j'ai commencé à voir tout le monde arrêté, je me suis arrêté aussi. Lapordiko kostaldean ibiltzeko atik, arazo hainitz gutiago aintzineko egun hauetan. Il y a un beau soleil, donc on veut en profiter. Como bien abrigado se puede pasear. Garraio publikoan eta hondakindegietan normaltasuna itzultzen ari dela dio Euskal Hirigune Elkargoak. Brigitte Macron Lapurdiko hiriburuen bisitan Frantziako Ospitaleetako Federazioko presidente gisa. Baionako ospitalean inauguratu duten eritasun psikologiko eta psikiatrikoak dituzen haur eta nerabeen aldeko kanpaina baten kari etorri da. Eta arekin izan da baita ere Didier Deschamps besteak beste. Mugimendu feministak elkarretaratzea deitu du izan ere, Brigitte Macronek berriki polemika handia izan du kolektibo horren aurka botatako irainengatik. Ariabitan umoregilaren aurkako bortxak eta salaketa artxibatu berri dute, eta artista frantziarra oholtzara itzuli orduko protesta egin zuten mugimendu feministek. Emankizuna hasi baino lehen, Brigitte Macronen bisita izan zuen, eta hedabideetan ikusi ala izan genuen bideoan, beldur zela, esan zio Macroni eta honek erantzun. Zozo zikinen bat egonez gero kanporatuko zituztela. Eta horrelaxe gertatu zen feministek protesta egin, eta aretotik kanporatu zituzten. Polemika piztu eta solasaldi pribatu bat zela errantzuen, baina barkamena soilik biktimei eskatzen ziela. Berak feministan kontra hitz egin du, eta ez hori bakarrik bere posizioa bera, feminismoaren kontrako posizio bat da, eta hemen gainera Euskal Herrian gaudenez, erakusten dure bai, bere botere errepublikaztare frantsesa, eta guk ez dugu olako simbolorik egotean nahi hemen. Poliziak baina ospitalera hurbiltzea ekidin die bide guztiak etxiz eta elkarretaratzean zeudenak blokeatuz. Salatu nahi dugu poliziak gu blokatzea egitegatik elkartatze pazifiko bat, eta gainera barkatu baina gure ahotsa entzunarazteko askubidea dugu, ez dugu ados egon behar bere etorrerarekin, eta adierazteko askatasuna eduki beharko genuke. Argiki ez duten nahi gure ahotsa entzunarazi, ez duzten entzunai feministen ahotsak, euskaldunen hitzak, ez gaituzte entzunai eta kritikoen hitzak ere. Poliziak tokiko hedabidei ere bisita grabatzea eragotzi die. Koordinazion Rural Sindikatuko laborariek errantzuten gabonak pasa eta mobilizazioak itzuliko zirela.
Mugerreko logistika gunea Jomugan jarri dute oraingoan. Hemendik pasatzen baitira nazioarteko merkatalgaiak tarteko Hego Ameriketatik datozen elikagaiak. Eta heldu den astean Mercosur akordioa onartzen bada, ekoizpen horiek merkeago salduko dituztela salatzen dute laborariek, ez baitituzte Europakoen bete beharrak. Horregatik, blokatu dituzte kamioien joan jinak. Mugerren gila fret eta zonan. Mercosura luden hastean izenpetua izanen da. Eta izenpetua izanen delarik, hementik pasatuko dira gauza hainitz, Mercosuretik, sartuko dira, telako, eta trafikoa hainitz baita hemen. Eta mugimenduari hasiera mantzion galdeak hor segitzen du, behi dermatosinnodular kasu bakoitzeko tropa osoa hiltzea. Eta gogorarazi dute ez dutela onartzen, are gutxiago txertaketa kanpaina amaitzear dagoela. Gure behiak inadila txertatiak, baina alaike behi bat positibo ateratzen bani bada, edo elitaresuna biltzen bani badu, tropa guzia behar da hil, txertatiak ez paliste bezala. Laborantza ministerioak berak errantzuen behien 75%ko txertaketarekin egoera kontrolpean zela, eta iparraldean jada gainditu da kopuru hori. Gaur Parisen, Lekornu ministroarekin bilkura dute sindikatuko kideek, bertan mobilizazioak iragarri dituzte eta bertara doazen traktorei jendarmek zailtasunak jartzen dizkietela salatu dute. Gaur emandu jakitera AEKak 2026ko korrikaren ibilbidea bere osotasunean. Martxoaren 19an atarratzen hasi eta 26an Bilbora iritsiko dena. Martxoaren 19an bertan Ipar Euskal Herriko 3 lurraldeak eta lehen hiriburua zapalduko ditu korrikak. Arratsaldeko 5 aldera iritsiko baita Maulera. Eta 7 eta 4 inguruan sartuko da Nafarroa berean, Amikutze eskualdetik, Beaskane herritik hain justu. Gaueko 10etan aldiz, Aierrara iritsiko da, alegia Lapurdira, eta goizaldean berriz ere Nafarroa berera, eta 3 bueltan Garazira Nafarroa bereko hiriburura iritsiko da. Ordu bat beranduago, Ipar Euskal Herria utziko du Arnegetik lehen itzuli honetan. 4 egun beranduago itzuliko da berriro ere Ipar Euskal Herrira martxoaren 24an, justuki Lapurdin osatuko duen ibilbidea egiteko. Sarara iritsiko da arratsaldeko ordu 2etan eta egun horretan bertan iritsiko da Baionara ere. Iluntzeko 8:30 inguruan, hau izango da azken Ipar Euskal Herriko hiriburua eta asteazkenean martxoaren 25an utziko du Lapurdi eta Ipar Euskal Herria arratsaldeko 5 inguruan Bilbora bidean. Bururatzeko musika pixka bat orain Guraso taldearekin, artista hauek bazterrak inagosten segitzen dute beti, herri behar den mitxaura eta nola. Urtarrilaren 24an Senperen kantatuko dute Zaldubi ikastolaren alde eman dezagun. Guraso taldearekin gure agurra pasa arratsalde ederra hemen beti Euskal Telebistan, aio!